Geroz eta gehiago dira urte osoan zehar beltzaren egon nahi duten pertsonak. Eta kolore hori lortzeko, gailuak eskaintzen dituzten zentroetara joaten direnak. Aukera estetiko hau zabaltzen ari da, eta gaur eguneko beltzarantze zentroak ordutegi zabalagoak eta prezio merkeagoak eskaintzen dituzte. Dena den, funtsezkoa da UV-izpien erabilera modu arduratsuan egitea, gehiegikiririk gabe eta beti ere pertsonal kualifikatua duten zentroetan bakarrik. Beltzaran kolorea neurrian hartu behar da beti. Tresna hauek eskaintzen dituzten zentroetako arduradunek zerbitzu segurua bermatu behar dute eta arriskuei buruzko informazioa eman. Ez da txantxetarako kontua beraz. Zure saioa hasi baino gutxienez ordu erdi lehenago, babes faktore altuko eguzki krema ematea komenigarria izaten da. Eta kabinan sartu aurretik kendu erabat makillajea eta lurrin ondarrak larrua zaletik. Orban eta erreakzio alergikorik gerta ez dakizu. Garrantzitsua da ere, kateak, eraztunak eta metalezko beste objektu guztiak kentzea. Erabili beti betaurreko babesleak eta segurtasun neurri gisa egon zaitez begiak itxita aparatuan zauden bitartean. Babes ezazu ilea, txano izolatzaile batekin eta saioa amaitutakoan larrua zala sakon hidratatu. Garrantzitsua da honako hauek kontutan hartzea. Ez egin urtearen buruan 10 saio baino gehiago horrelako aparatuetan. Eska ezazu zure larrua zalaren ezaugarriak aztertzea eta galdetu UV-izpien eraginpean zenbat minutu egon behar duzu. Bete ezazu zorrot, maiztasuna eta saio bakoitzaren iraupena. Saio batetik bestera gutxienez 48 ordu igaro behar dute. Egun berean ez egon eguzkitan eta UV-izpien aparatuan. Osasunari dagokionez jakin ordun bazaude ezin zarela solaren azbaliatu. Eta zuk edo zure familiarteko norbaitek nebus edo larruazaleko minbizirik baldin badu ere ez. Larruazalean orinak edo bestelako orbantxoak eta pigmento baldin badituzu ere, ez arriskatu, izan ere melanoma bihur litezke eta. Azkenik botikak hartzen baldin badituzu, ziurtazazu erreakzio ultramoreak hartzearen kontrakoak ez direla. Galetu egiozu zure sendagileari. Guzti hau entzun ondoren kontu zibiliko zarelakoan gaude, zure osasuna dago jokoan.